Nor izeneko kolektibo antiespezista ezagutuko dugu oraingoan. 2 urtetan zehar ikerketak egin dituzte eta emaitzak bideo baten bitartez aurkeztu egin dituzte. Horri buruz hitz egingo dugu gaur Maialen Saguesekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Orduan, taldeko kidea zara. Bai, hori da. Eta zer nolako kolektiboa da nor? Nor kolektibo komunikatzailea da, batez ere helburu horrekin sortu zen. Espezializazio ezberdinak dauzkagun aktivistak gea, komunikatzeko erramienta horiek eman nahi genizkio mugimenduari, orduan alde batetik lau helburu nagusi edo finkatu genituen, alde batetik mugimenduaren bozgorailu izatea eta benetan pasatzen ari diren ekimen guztiak, Euskal Herrian gertatzen ari den guztia mugimenduaren barruan kontatu ahal izatea eta biltzea. Ondoren ere horrekin loturik euskarazko materiala sortzea, ze azken finean beste mugimendu batzutatik edo kanpotik hartzen ari garen materiala gazteleraz iristen da honea eta uste dugu badela garaia euskaraz ere material antiespezista propioa edukitzeko. Eta gero beste alde mugimendua indartu nahi dugu, eta benetan saretu, elkar ezagutu, eta horretarako, laugarren puntu bezala, ekimenak deituko ditugu, orain Bilbon manifestazio antiespezista deitu dugun bezala, eta bertan elkar ezagutzeko eta denak elkarrekin Euskal Herriko mailako ekimenak egiteko. Orduan Euskal Herrian zentratu zarete. Bai, hori da, talde lokalista gera, Euskal Herriaren eremu guztian lan egin nahi dugu eta pixkanakagoaz jardun hortan. Eta aipatu eginda sarreran hori 2 urtetan zehar ikerketa batetan murgildu egin zaretela. Bai, hori da, duela 2 urte baina zer gehiago hasi ginen grabaketekin eta orain ondorengo lan guztiontan edo 3 urte eman ditugu eta Euskal Herriko hiltegietan zer gertatzen den erakutsi nahi izan dugu. Ze azkenean mugimendu antiespezistan ia hizkuntzarekin gertatzen zaigun berdina, beti gabiltza kanpora begira eta argi utzi nahi genuen zapalkuntza hori ere gure herrian gertatzen dela. Orduan zer ikusiko dugu edo zer ikusi daiteke bideoan? Euskal Herrian ikertu dugunaren arabera 100 milioi animali hiltzen dira urtero, gutxi gora bera, datu estimatuak dira azkenean hego-iparraldean daudelako bildutak, Ego Euskal Herrian, eta iparraldean ezin izan ditugu batu, eremua ez delako kontabilizatzen, eta hegoaldean ere Nafarrokoak zehatzenak dira, baina EAen untxi eta hegaztien datuak ez dira biltzen gaur egun. 2012an biltzeari utzi zituzten, orduan datuak guztiz estimazio bat dira eta berak begira. Eta 100 milioi horietatik gero arraiak ez dira kontatzen, eta beste espezie asko, karakolak edo izan daitezken bezala, beste espezietako granja batzuk ere badaude, baina, kasu honetan hiltegietan zentratu gera, eta bai, behi, ardi, txerri, untxi eta barretako hiltegiak grabatu ditugu, 30 hiltegi inguru daude Euskal Herrian eta eremuan, eta honea haragiak hartzen duten dendetara produzitzen duten hiltegiak, eta gu horietako 10etan sartzea lortu gera. Eta zen nolako esperientzia izan da, gogorra, pentsatzen dut? Noski, azkenean horrelako ikerketa bat ezkutuan egin behar izan du da, infiltraturik, eta bertan egon diren aktibistentzako zeharo gogorra izan da, azkenean horrelako gauza batez kontzienteatua zaudenean hori aurrean eduki eta kamara eutxi behar izatea oso zaila delako, eta gero tentsioa bera, horrelako jardun batean aritzarena. Ezkutuan? Bai, azkenean industriak badaki horrelako irudiak kaleratzen direnean eragin bat daukala gizartean, ze ez dira irudi xamurrak, azkenean hilketak dira, eta gizarteak geroz eta kontzienteago da eta irudi horiek ikustean kalte ekonomiko zuzenak eragiten dizkio industriari. Hori, esperientzia bezalaxe irudiak nahiko esplizitoak direlako, baina beharrezkoa ikusten zenuten hori azkenean erakustea. Bai, noski azkenean kontsumitzaile asko dago kalean eta zer egiten ari garen jakin behar dugu eta kontziente izan behar gara zapalkuntza hori ere guk bermatzen dugula eta hori ez dela justua eta horrekin hautsi behar dugula eta horretarako lehenengo pausua errealitate hori ezagutzea da. Eta esan bezala Euskal Herrian aurkitzen diren hiltegiak dira.
Bai, bueno, dia hori, lehen esan duten bezala, Euskal Herriko hiltegiak edo Euskal Herrira haragia ekartzen duten hiltegiak. Baina, barkat, da justu ere mutan edo ez gera importazio masibotara joan, baizik eta hemen inguruan gertatzen dena. Estreinatu egin da hori, erreportaia. Bai, erreportaje hortan 13 minutu inguru irauten du, hilketa prozesu guztia erakusten da, baita ere ateratako trailerrean deklarazio ezberdinak, hiltegi horietako arduradunenak, eta gero ere azalpen labur bat agertzen da Euskal Herriko mapa batekin, eta non kokatuta dauden hiltegiak, eta egun non sartzea lortu garen. Eta zen nolako iritziak zituzten langileek? Ez dugu zuzenki langileekin hitz egin, gehiago izan da gerente edo arduradun kargu altuagoako pertsonekin, eta azkenean langilei dagokionez ikusi duguna da guztiz lan prekarioa dela, eta azkenean direla zapaldutako pertsonak animaliak zapaltzen. Orduan zapalkuntza bi eremuetan ematen da, eta gure helburua ez da inoiz izango langile horiek seinalatzea, ze azkenean sistema kapitalistaren ondorio bat dira, guk jaten ditugun animaliak norbaitek hil behar ditu ez, eta kasu honetan gainera migrantei tokatu zaie, kasuen gehiengotan badaude hiltegiak non plantilla guztia migrantez beteta zegoen. Eta arduradunen aldetik? Arduradunen aldetik guztiz kontrakoa ez, beti postu onak izaten dira eta beste funtzio batzuekin. Orduan kontrakoa badago, deklarazio bat duela gutxi saretan atera genuen esaten zuna a mí que veáis que se enseñen mataderos de Turquía me da igual, pero no quiero que enseñéis lo que pasa en el mío. Eta hori Facebooken ikusgai dago? Bai, eta bideoan ere trailerrean ikusi daiteke beraren deklarazioa. Eta hori, zuentzat azkenean guzti hori grabatzea arrisku bat izan da. Baina, azkenean helburua ona da horretan sinisten duzue eta... Bai, noski azkenean animaliek sufritzen duten zapalkuntza izugarria da eta egia da aktivista askok denbora asko eta eman dutela hontan eta esfortzu bat egiten ari garela, baina uste dugu moralki zor diogun zerbait dela, ez? Azkenean egia da guk gaizki pasa dezakegula grabaketa hori egiten, baina aldi berean beraiek hanketatik zintzilik eta laban batekin ez da harrean daude, ez? Eta hori kaleratu eginda dagoeneko bideoa, eta zenolako erantzunkizuna jaso du? Momentuz medio askotan zabaldu da eta oraindik sareetan efektua izaten ari da, segituan ikusi dugu viralizatzen ari dela, eta momentuz mugimenduaren babes asko, ez? Agian lehenengo tokira aurrera iritsi delako, atzetik ja interes bat zeukaten pertsonei eta babes izugarria izan dugu. Eta hori ere ikusten da orain azaroak batera deitu dugun manifestaldian, kolektibo pila bat atxikitu direlako eta babes hori eman dutelako beraien hirietatik ere autobusak jarriz zapalkuntza honen aurka egiteko. Eta hori izan da lehenengo urratsa. Eta orain nahi dugu ikusi medio hauetan zabaltzen ari denean zenolako inpaktua daukan gainontzeko gizartean. Orduan, gizarteari dagokionez, jarrera hori da. Zuen alde edo horren kontra dago azkenean. Bai, gizarteari dagokionez, uste eztabaida sortuko dula, ez? Egongo direla bi aldeak, alde batetik hori ikustean sentsibilizatzen den jendea, eta bestaldetik bere privilegioei eutsiko dien pertsonak azkenean askotan galdetzen digutelako. Eta orain zer nahi duzue, haragi gabe bizitzea edo haragia ez jatea? Bueno, nik horrela daramat 5 urte eta ez zaite zer pasa. Eta beraz, behar ez duten zerbait egiten badet, eta norbait akatzen badet inungo beharrik gabe, arazo bat dago eta nire privilegioak dira, orduan errebisio sakon bat behar dula uste dut pertsona horrek. Orduan zer da gizarte honi falta zaiona edo zer da zeintzuk izan beharko litzateke hurrengo pausuak? Uste dut norberak bere burua begiratu behar duela eta nola erlazionatzen den bere ingurugiroarekin eta azkenean zapalkuntza ez da bat bakarra, ez da beste espezietako animalien gain ematen dena bakarrik, eta orduan nola sozializatzen gehan mundu hontan kontuan hartu beharreko gauza bat da. Eta mundu justuago bat nahi badegu, uste dut ezinbestekoa dela orain, beste espezietako animaliak kontuan hartzea ere, beste borraka batzutan egiten dugun bezala. Baina nahiko ezarrita dagoen sistema
global bat dago, ze azkenean mundu osoan ematen den zerbait da, nahiko zaila, ez, aldatzea, baina, bueno, nonbaitetik hasi behar da. Hori da. Bai, azkenean, esango nuke, ja, detektatuta dauzkagun sistema dominatzaile guztiekin hau gertatzen zaigula, lehenengo gutxi batzuei pizten zaigula honen kontra egiteko indarra, eta ondoren gutxinaka espazioa egiten goazela. Hau, gertatzen dena, azkenean, nahiz eta irudiak ez ikusi, jendeak badaki, ez? Beti hor dago horrelako lekuetan gertatzen denaren, zurrumurruak edo, baina zer da falta zaiona gizarteari edo zer da dokumental edo erreportaje honek egin duen ekarpena? Ni uste dut, badakigun arren, konexio emozional baten falta dagoela. Industriak nahita egin du eta oso ondo egin du, azkenean hiltegiak hirietatik kanpo daude, industria guneetan, ez dute informaziorik ematen, eta hor gertatzen dena ez da ikusten. Gainera, ondoren saltzen diguten irudia, beti da higienizazioarena, animali zoriontsuena, eta geroz eta gehiago ari dira garbiketa horretan, eta hori dena pentsatua dago, gaur guk erakutsi duguna, jendeak ez konektatzeko emozionalki horrekin, ezta? Eta guk usten dugu haustura hori beharrezkoa dela eta begiratzea, eta benetan jakitea ze ari den gertatzen, eta nik uste dut agian denek ez, baina gizartearen zati oso handi batek, gehiengoak ez esateagatik, segituan ikusten duela, eta inkluso begirada kendu esango nuke badakilako eta kulpa agertzen hasten delako hor. Bai, empatizatzen duzu azkenean, ez? Hori da. Eta esandakoa, orain hortik mugitzen ari da bideoa, reakzioak sortzen eta bar, baina ez da honetan gelditzen, baizik eta hau lehendabiziko pausu bat da. Bai, azkenean kolektibo bezala irailean atera ginen, sortu ginen, lehenengo hartu egin genuen proiektua izan da Tras los muros argazkilariaren Ater refugiados liburua euskeratzea, aterpetuak izenburuarekin orain, eta horretarako ekonomia sozialaren bitartez saiatu gara dirua biltzen kaleratu ahal izateko, eta Durangoko azokan aurkeztuko dugu fisikoki, eta ondoren zuzenean ikerketa hau atera dugu, eta hurrengo pausoa manifestazio bat egitea izango da Bilbon, eta beraz, hasi besterik ez gara egin, baina ekimen pila bat pilatu zaizkigu eta uste dugu hurrengo urteetan nor ere indartsu egongo dela. Nondik dator izena? Azkenean, konexio hori egiteko da ez dira zer, nor dira. Animaliak ere norbanakoak direlako. Bai, izakiak. Eta orduan hori, mobilizazioak izango da, mobilizazio handi bat Bilbon, eta bideoari dagokionez, eta informazio guztia non aurkitu dezakegu? Gure webgunean dela irubebikoitza.nor.eus. Bisitatuko dugu. Oso ondo. Eskerrik asko Maialen etortzeagatik. Hurrengora arte.